Arratsalde on lagun. Lehengo batean badakizu zer pasa zitzaidan? Nire 10 urteko bilobari mugikorra utzi nion joku baten jolasteko. Eta handik denbora gutxira, ustez ezabatuta neuzkan dokumentuak irakurtzen ari zela ikusi nuen. Hura ezustekoa. Trankil Eustakio, nik zuretzat soluzio aproposa dut. Hasteko mugikorreko menura joan eta Play Store ikonoa duen aplikazioari klik egin. Jarraian, bertan Google Play agertzen den matrikula itxurako espazioan Android Eraser idatzi eta Enter sakatu. Listan agertzen den lehenengo aplikazioa aukeratu eta deskargatu. Behin aplikazioa irekita, ezabatu nahi duzun dokumentua aukeratu eta kito. Aplikazio honek fitxategiak modu seguruan ezabatuko dizkizu. Ezabatze normal batean ez dira datuak desagertzen, berez, leku hori hutsik balego bezala markatzen da, baina horren gainean berriro idatzi ezean, bazegoen edukia berreskura daiteke. Ezabatze seguruaren bidez informazioa benetan suntsitzen da. Adibidez, suposatu paper batean zure datu pertsonalak dituzula, baina ezabatu nahi dituzu papera berrerabiltzeko. Ezabatze normalarekin paperari buelta ematea bezala izango litzateke. Datuak jarraitzen dute, baina ez dira ikusten. Ezabatze seguruaren bidez, papera zuriz margotzea bezala izango litzateke. Informazioa ezin da ikusi, ezta berreskuratu, baina okupatzen duen lekua berrerabil daiteke.